Espera, marca, a ver, ya voy yo. No, ya aguanta, ya. Vete, que no pasa nada. No, ya está. Ahí, bueno. Pero no se puede. A ver. Bai. Txusten da. Bai. Bai. Hortik, bukatu berra hortaz. Ponlo de frente a la... Egun onden hori. Urte gehiago berriro elkartzen gara, behin ez baizik, bi aldiz. Frankoen herri armada garaitu dugun leku hauetan. Hemen, Orreagan, Ibain eta Mendatean. Bi garaipen horiek aukera eman ziguten gure buruarekin osatutako gizarte bezala antolatzeko. Moduarekin jarraitzeko Pirineoko zuzendibidearen bidez eta nazioarteko egitura juridiko bat sortzeko. Non euskal tribu guztiak ordezkatu zeuden. Akitaniatik egungo Kantabriako Trasmiera helgoaldera. Aragoi eta Errioxatik iraganduz. Erakunde juridiko horri Irunako erresuma Iruña deitzen diogu. Gerogo Navarrako erresuma bihurtuko zen. Aurtengo lema hauek aukeratu dira. Irautza sozialistaz, independentzia berreskuratu. Eta bai ere, sozialismoa irautzaren bidez erreskuratuko dugu gure independentzia politikoa. Sozialismoaren bidez izango dugu sobiratasuna. Sozialista irautzaren bidez gure langileen klasearen egoizpen, banaketa eta kudeaketa bideak izango dira. Urteetan zehar ikusi dugu nola hausten dugu gure nazioa, zatietan, Frantziaren eta Espainiaren eskuetara iritsiz. Ikusi dugu nola bi imperio hauek ukatu ditugu gure identitatea, herria eta erakunde juridiko gisa. Eskualdeko erakundeak sortuz Euskal Herriaren eta bere Nafarroako erakunde politikoaren existentzia ukatzeko. Ikusi dugu nola burgesiak eta gizarte demokrata narraza eta gogor horrek traizionatu ditut MLNU-eren dei ideala. Sozialismoa eta independentzia eta gure herriaren etzaiek akordioak egiten dituenak. Armak utzi dituen eta beste herrien parlamentuetan ere ezartzen den fascista eta falangistek. Papur batzuk eta bezauki batzuk lortzeko. Langile autonomoen mugimenduaren aurkako errepresioa gogorra jasatzen ari gara. Iraulketa judizialaren UGT eta Komisiones CCO-ren sindikalismo horierekin. Elkartasuna eta bezarkada bat Gadizko eta Suizako 6 metal langilei. Adibide bat ematen dute nola antolatu behar dugun kapitalista sistema esplotatzaile honen aurka borrokatzeko. Pauso batez atzera, lan sektore guztietan langileen botere lortu arte. Ikusten dugu nola gurekin arrotzen den judizial boterea. Bat etengabe gure hizkuntza eratzotzen duena. Euskera inongo erakundeek ez du defendatzen foru elkartekoak eta edo iparraldeko elkarguneak. Ezer egin gabe hori eragozteko.
ikusten dugu nola gure kultura, turismo eta postal irudi bat izateko utza eta utzua. Lotzaren, maniraren eta miseriak izakien garaian bizi gara. Zioniste palestinar herri semitaren aurka egin ari diren genozidioaren aurrean. Europar Batasuneko gobernuek ezer egin gabe, hori eragozteko eta batzuek armen eta teknologiaren erabilera ere palestinar herrian genozidioa lagundu gabe. Palestinarrek behar dutena armak dira. Zionisten aurka berdintasunean borrokatu ahal izateko. Gora palestinar erresistentzia! Gora! Hirugarren munduko gerra murgildute gaude, eta sozialismo iraultza bakarrik gelditu leiteke. Lehen mundu gerra gelditu zuen bezala. Sozialismoa bakarrik aske dezake gizarteari kapitalismo, esplotazio eta genozidioatik. Sozialismo iraultzak bakarrik aska dezake langile klasea esplotazioatik. Sozialismoa edo barazakeria. Herri Batasunatik langile klasea abuztuaren 15ean aberri eguna ospatzeko eta kapitalaren eta fasismoaren aurka borrokatzeko antolatzeko dei egiten dizugu. Gora guta gutarra! Gora Nafarro Errepublika Sozialista! Gora borroka armatua! Gora Euskal Herria askatuta!